Hezkuntza jarduera konplexua da, badakigu pertsona ezberdinak elkartzen direla, normalean, hezkuntza jardueretan, pertsona bakoitza bada konplexua izatez, are gehiago taldean elkartzen garenean. Horrek egiten du hezkuntza konplexu, baina baita ere aberats. Gainera esango nuke hezkuntza jardueretan erabakiak hartzera behartuta gaudela, irakasle moduan, hezitzaile moduan, erabakiak etengabe hartzen ditugu eta hori ere bada konplexua, erabaki horiekin nolabait asmatzea. Azken batean ikerketaren bidez identifikatu dezakegu, jakin dezakegu hezkuntza kalitatea hobetzeko ze urrats eman behar ditugun. Azken batean esku hartzeak, interbentzioak, erabakiak hartzeko lagungarria izan daiteke ikerketa. Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien fakultateko ikerketa eredua esango nuke kolaborazioan oinarritzen dela. Saiatzen gara kolaborazioan ikastetxeek dauzkaten erronkei ekarpena egiten, ikerketaren bidez. Horrek esan nahi du, saiatzen garela ikerketa ikastetxeen edo erakundeen berrikuntza prozesuekin lotzen. Nolabait nahi dugu, ikerketa kolaboratibo horren bidez, gizartean eragitea, hezkuntzaren bidez zehazki, hezkuntza berrikuntza prozesuak sustatzen, ebaluatzen eta nolabait hortik gure ekarpena egiten. Egia da, badauzkagula espezializazio eremu batzuk, nolabait jorratzen ditugun gai espezifiko batzuk, nahiz eta gero ikuspegi global horretan ere txertatu. Fakultatetik eskaintzen dugu master berri bat, hezkuntza berrikuntzarako ikerketa masterra. Ikerketaren bidez, hezkuntza berrikuntza prozesu horiek elikatzeko, aberasteko eta lehen aipatutako erabaki horiek are zentzu eta irizpide gehiagoz hartzeko eta modu horretan hezkuntzaren kalitatean eragiteko.